Joan den igandean, maiatzaren batean, Gipuzkoako mendietako larreak ireki ziren berriro ganadurako. Urtero egun horretan goi larreetako transumantzia hasten da. Negua igaro da, udaberria hasi da, larreak bir sortu dira, eta abeltzaintza eta artzaintza estentxiboaren eredua simbolizatzen duen estampa itzuli da gurera. Praktika honek denboran sustrai sakonak ditu eta gure herriko abeltzaintza kulturaren parte da. Aberentzat, artzainentzat eta gizarte osoarentzat ezin konta ala onura ditu. Artzain eta abeltzainen behi, ardi eta zaldiek udaberria, uda eta udazkenaren zati bat igaroko dituzte lurralde historikoko mendilerroetan. Foru Aldundiak abeltzaintza eredua indartu nahi du, besteak beste artzainen bizi kalitatea hobetzeko. Txabolak eta sarbideak zaharberritzeak eta askak berregokitzeak esaterako, antzinako jarduera hau bizirik iraunarazten laguntzen dute, oraindik ere funtsezkoa baita denontzat. Paisaia zoragarri eta bukoliko hauek gure herriaren birikak dira, baita aisialdirako eta gozamenerako lekua ere. Gainera, larreen aberastasunari esker, kalitate gaindiezina duten elikagaiak ekoizteko ere oinarrizkoak dira. 600 abeltzainek baino gehiagok guztira 55.000 abelburu igoko dituzte Gipuzkoako 32 goi larreetara. Maiatzaren batean Gipuzkoako mendiko larren irekiera ospatu genuen. Dakizuen bezala Gipuzkoan 32 mendiko larre ditugu eta urtengo honetan 600 abeltzain baino gehiagok igoko dituzte 55.000 abelburu inguru. Lehenik eta behin beti bezala ganaduzale hauei eskertu nahiko nieke beraiek mendiko larren kontserbazioan egiten duten lan hau, beraiek gabe ez bailitzateke posible larre hauek egoki mantentzea. Gipuzkoako gizarteari eskatu mendiko larre hauetaz gozatzeko, baina beti ere bertan lan egiten duten pertsona hauen lana errekonozituz eta errespetatuz. Eta Gipuzkoako Foru Aldundi bezala esan, aurtengoan ere Gipuzkoako mendiko larren konserbazioan jarraituko dugula, beti ere ganaduzaleen eskutik eta udaletxekin elkarlanean. Gipuzkoa lurralde txikia da, eta populazio dentsitatea handikoa. Horregatik mendien kudeaketa funtsezkoa da. Abeltzainek zenbat buru igoko dituzten adierazi behar dute, abere zama gehiegizkoa izan ez dadin. Foru Aldundiak sortutako goilarre programaren bidez, larreak kontserbatzea eta abeltzainen bizibaldintzak hobetzea lehenetsi dute. Goilarre programa bitartez egia funtzionatzen, orduan, temporada hasi aurretik, ganaduzale guztiek, bakoitzek bere udaletxen ganadun apuntea emateu, hori diputazioa dijoa, diputaziok osasun baldintzak eta betetze alin baitu baimendu ditu, eta oain pixkat irudikatzea maiatz inguru hau, maiatzak bat inguru hau, larrek irikitzeien garai bat bezala. Goilarre programak 3 faktore kontutan hartze ditu, die herri onurako mendi bakoitzen, azalera kontutan hartzea, ganaduzale kopurue baita ere kontutan hartzen da, eta natur babestutako eremu baten dagoneo ez kontutan hartzen da. Eta horietaz gain, herri bakoitzek, titularrak dienak, mendi horren titularra dan herriri, baita ere beste diru partida bat jartzeu, bere herri handie o herri txikie dan kontutan hartuta, eta bere udal aurrekontun arabera. Artzaintza jarduera gogorra da eta bokazioak garrantzi handia du. Horregatik pozgarria da ikustea gazteak ere abeltzaintzaren sektorean sartzen direla izerdi berria eurekin ekarriz. Halere, beharrezkoa da haien bizikalitatea hobetzea jarduera hau onuragarria izango bada gizarte osoarentzat. Ibai Legazpikoa da, Astola baserrikoa. Oraindik ez ditu 18 urte bete eta Piriniar hazienda bat gobernatzen laguntzen du. Dei arraza horrekin lan egiten duen 3. belaunaldikoa da. Ibairi betidanik gustatu izan zaio abeltzaintza
eta gaur egun Fraisoroko nekazaritza eskolan ikasten ari da. Etxean ikasitakoa eta lanbide heziketa uztartzen ditu. Ganadutegi hau ia ez da ukuiluetan sartzen. Artzainek 6 hilabeterekin salduei dituzte azken gizenketarako. Hazkuntza euren behiekin egiten dute abeltzain ezagunen zezenak erabiliz, Indart eta Jonkoldo Bikandirenak kasu. Txikitatik gustatu izan zait animalia, baserrin bizitzeko ohituragatik, eta behakin ematen zian bakoitzeko etxeko behiek ikustea zan gauzai politena. Oain adibidez 18 urtekin lehenagotik bai, hasi nintzen ni bakarri aita lanen zeon bitarten behien lanak iten, eta azkenen hau da lortu duten behiekin ibiltzea. Txikitatik gustatu zait, olako modulo bat ikastea, azkenen da nire bitzita da. Orduan, han ikasti nahi naizena oso baliogarritsua da. Azkenen animali dauketen gauza berrik ez dakitzitenak ikasten nahi naiz. Interesgarria jakitea gauza askotan zein bardan edo nola dan edo zer dauken, eta oso garrantzitsua. Ganadua harrobira, Legazpiko herri lurretara eramateko irrikan dago ibai. Animali dauzken batentako, ganadero batentako, esango nuke garrantzitsua dela mendia aukitzea olako animalientzat. Orduan, azkenen mendik ematen diguna da hilabete batzutako askatasuna behiai, bere lasituna, beha bakarrik, beha nahi du nahiten, eta baita da animalia saneatzen duela. Azkenen, naturak ematen digun belarra, udaberriko belarra, indarra ematen dio behiei, beste animali askoi, eta garrantzitsua. Bertan egongo diren hilabeteetan, ganadua ondo dagoela ziurtatzera joango da, naiz eta Piriniar ganadua bertoko arraza bat denez, Euskadiko orografiara eta klimara oso ondo egokituta egon. Bai, azkenen arraza Pirenaika nola dan, hemengo arraza bat, ikusten da asko euskal mendietan daukatela behaien poderioa, behaien etxeko lekua. Idiazabalen, Xabi Marinelarenak musu horiko ardi eta bildots latxak bildu eta etxetik gertu dagoen larre batera eraman ditu. Xabiri abeltzaintza eta artzaintza gustatzen zitzaizkion, eta Arantzazuko artzain eskolan eman zuen izena. Artzaina dela egiaztatzen duten nagiria eta makila jaso ondoren, artalde bat biltzeari ekin dio, oraindik lurrik ez duen arren. Ardiak Juanjo Aramburu abeltzain ezagunari erosi dizkio. Gazteneken laguntza zukullu bat eraiki nahi du, eta aurrerago gaztandegi bat, Idiazabal gazta egiteko. Bere txakurrak lagunduta artaldea bildu eta ondo dagoela egiaztatu ondoren, bere historia eta asmoak kontatu dizkigu. Ni bizi guztien ibili naiz ardi hartzen dagoela, eta beti gustatu izan zait ardik eta hola. Eta jauzan momentu bat, erabakik hartu inbardiena, eta junitzen Arantzazuko artzai eskola, ardikin da hasteko lanen, da nire artaldea aukitzeko eta hola. Eta guain naiz, artaldetxo bat osatzen, genetikoki eta ondo dihon, genetikoki eta artalde hon bat osatzen, eta, pauso hortan igo. Gero, gazteneteken da hortan nabil sartuta, eta, papelak eta errelatzen, eta martxan hasteko gauzea. Ia zigo zen lehen aldiz Urbiako txabola batera, bere artaldearekin uda pasatzeko asmoz, han, mendiko larreetan. Urbia junitzen, artaldekin, artaldetxo bat osau genduen hemen, ardi berrik zien Urbian, larrea erakutsi barra zeon, eta larrea, hango oitxurak, larreek eta horik erakusten ibilitzen egurten bai. Xabik, Juanjo Arambururen abere batzuk aukeratu ditu eta markatu egin ditu, mendiko larreetan identifikatu ahal izateko. Urbiarainoko transumantziak 7 ordu iraungo du. Urbia juteko hemendik egongo die
7 ordu gola, 7 ordu eta erdi, segun egualdie, bero baldin badu suabeko jun behar da, eta mendia igotzeko fetxa zehatzik ez dau, bueno, pixkat egualdiek, mendie ze egoeratan daun ikusi, eta dana pixkat kontun hartu barra dau. Urbiako Larrez Zabaletan, abereen askatasuna da Xabik aipatu digun onura nagusietako bat. Libre dabiltz, libre bere lekun esan ezagun, ezati ardik bere ibilbidea dauke, eta ardi badaki, nun hil bardon, eta lasai dabiltz, eta norbeantzako, pixkat librego, lasaiago, eta mendin egiten dituen, azkenen desbroze batzuk egiten hauek. Animali jana egiten ditue gauzak, mendi garbi daun bezala mantentzeko balio due, eta menditik ardik jana egiten du, baina mendi jana horrek egiten du, ardik hor xima horre egiten due, hor dana egiten due, azkenen hau kate bat da, handik jaten due eta hauek bueltan ematen die mendik jateko behar duena. Ibai eta Xabi gazteak dira, eta simbolismoz eta tradizioz betetako jarduera baten lekukoa hartu dute. Baina hori balioetako bat baino ez da. Kalitatezko elikagaiak, abereen ongizatea eta batez ere, gure mendiak zainduta egotea ageriko arrazoiak dira gizarte osoak artzaintza babestu eta defenda dezan. Ordu hauetan, Xabiren eta Ibairen ganadua aske bazkatzen ariko da Urbian eta Harrobin. Aste honetan Durangon Berdeago Energia Azoka antolatu dute. Publiko profesionalari zuzenduta, hainbat gai jorratzen ari dira, besteak beste energia eraginkortasuna eta ingurumen berrikuntza. Zuraren erabilera eta abantailak ezagutzera eman nahirik. Baskegurrek topaketan duen presentzia indartu du, baso-ekonomia zirkularraren onurak erakusteko. 0 kilometroko produktuak erabiliz, basogintzan eta zurgintzan diharduten euskal enpresek euren produktu barietate zabala emango dute ezagutzera bisitarien artean estan ibiltari bati esker. Basoak zuzen kudeatzearen garrantziaz gizartea sentsibilizatzea Baskegurren ildo estrategikoan txertatzen da. Eta konpromiso horrekin bat, Euskadiko Zur Elkarteak Berdeagon hartzen du parte. Goizero bezala eta larreetako ganadua bildu ondoren, jesteko gelan hasi da eguna Bizkaiganen. Bizkaigane abeltzaintzako kooperatiba ekologikoak 40 urte ditu. Markel, 10 bazkideetako bat, hartaldea prestatzen hasi da jesteko makinara eramateko. Bien bitartean, Mikel Esnebellez arduratzen da. Hainbat ganadu mota gobernatzen dituzte, bakoitzaren produktibitatea, koipestatze maila eta proteina kopurua konbinatuz. Jesteko gela zabala da eta 16 jestegune ditu ardientzat eta beste 8 behientzat. Oso gela berezia da, bi abere espezie desberdin jesteko erabiltzen baitute. Bizkaian, herrigoitin zituzten instalazio batzuetan 40 urtez lan egin ondoren, gaur egun pabilioi moderno eta eroso batean egiten dute lan. Horrek lana erraztu eta abereen ongizatea areagotzen lagundu die. Normalien zazpiretan hasten gara ardizek eta beixek erazten. Zazpirek laurden gitxe hauten edo lan etortzen gara lanera, ganaduek kanpoan egoten dire, orduen batu, kortara ekarri eta erazten hasi. 2 pertsona egoten gara erazten, alde baten beixek eta bestien ardizek, da 8 behi eta 16 ardi erazten duguz batera. Holan 8 ardizetarako ja dana eratzitxe dekogu, eta ja gaztaia eitzen hasi aldire, edo esnien basetan, edo bierdan aia goizeko 8 erdizetatik. Esnealdiaren amaieran izan ezik, ardiak egunean bitan jesten dira otsailetik uztailera. Ardiak 5 hile edo erazten duguz gutxi gora bera, urtarrien hasikeran hasten dire bildotzak eitzen, hile bete eta erdi hile bi egoten dire bildotzak amagaz,
eta behin bildotzak destet eta amak erazten hasten gara, da uztaien 7 itxitzen dugu eraztieri. Egunien eraztaldi bi eitxentzakuez, goiz eta arratzalde, eta gero ja ekainien eskil eta gero eraztaldi bete eitxentzakuez iketzen joateko. Eta ja azkenien siketute gero, galtzu apur bategaz eta ur gitxigez, siketu eitzen dugu, eta gero ja kanpora. Jesteko gela mistoa bitxikeria hutsa da. Azkenien batera eraztiena ardizek eta beixek dator, zelen korta sarrien lehenengo beixek erazten gendu zen, dana garbitzu, gero barriro ardizek eratzi, eta garbitzu, orduan igual hasten ginen goizeko 7etan, eta 10 erdizetan edo gabetan gendun erazten. Eta hori 7etan hasi da, 8 erdizetan ja esni eratzitxe dugu gaztai eta itxeko, eta orduan guri praktikoagoa itxen jaku eta bierrak behurreratu itxen dugu. Bizkaiganeko instalazio berriek abantaila asko dituzte aurrekoen aldean. Jesteko gelan adibidez, abeltzainentzat oso erabilgarriak diren datuak lortzen dituzte abere bakoitzari buruz. Jarrera ergonomikoa ere kontuan hartzen da bizkarraldeak sufritu ez dezan. Azkenien erosoagoa da erazteko guretzat bai, posturek eta hobiagoa dire erazteko orduen, eta gero honek saliek dekona da identifikazio sistema bat, bai ardizek eta bai beixek identifikaitzen deuz beran numeroa gaitxik, eta orduan gero zuri agertzen jatzumen pantailan, ardizen zenbakize da zenbat esne emoten dabilen momentuen. Gero datu horrek ordenadorera botaten deuz, eta guk dekoguz urte osoko datuek, gero genetiki eta begitxuteko eta aurrerako emiek eta itxitzeko, ardizen kasuen dekien boloa sabelien irakurtzen dugu, eta beixen kasuen koiar bategaz dekoguz, eta koiar horregaz datuek botaten deuz. Gero bebai, konduktibidadien marketantzu, orduen zuk ikusten badozun behiren batek konduktibidadie altu marketan deguela, emoten zuzpistak, mamitisek eta harin hau ikusteko eta da zeuz ere itxeko horren aurrien. Gainera, pentsua pizgarri gisa erabili gabe ganadua jesteko aprobetxatzen dute. Behiak eta ardiak behin ohituta oso onuragarria da markelentzat. Hemen hasi garena egiten da instalazio barrizetan eratzi pentsu barik. Lehen korta sarrien pentsu emotentzakuen erazteko orduen, eta orduen sartzen ziren danak burrukan, pentsue jateko ansiedade horregaz, gero erazten pentsuak abeta ziren tranquile egoten, eta hemen, hasik eran kosteiakien apurbeto itxutie, baina behin itxute, ikusten dugu animalize lasai hau dauela, hausnarreitzen egoten da tranquile erazten, eta ez da egoten horregaz jateko ansiedadiegaz. Jestelana erritmo honean doa, eta Markelek azpi txakurraren laguntza du. Kanpoan ez ezik, jestegelan ere laguntza handikoa da. Txakurrek kriston lanak entzen dugu, guk estentzioan eitzen dugu lan asko, eta eroan dakarteko ardizek eta lagunik onena da. Gero denboria irebazten laguntzen dutzu, eta horri denboria beste goze batzuten inbertidu aldozu. Azkenien 10 persona gara, eixe bakotxak beran txakurredeko, eta hemen txakur barik zoratu ingo ginen lanien. Jesten amaitutakoan, Mikelek eta Markelek gela garbitu eta ganaduari pentsua ematen diote, egunero bezala belardira atera aurretik. Etzalekuak prestatzeaz ere arduratzen dira. Baina eratzitxe gero, hemen ardizeri pentsue montzakue, negu eixen gobazan edo guraldi txarra egon gobazan, emon gotzakuen pentsue, bedarra eta alfalfie. Baina kanpoan da bizelez da pastue dauelez, pentsua apurbetemon eta kanpora doaz. Beixen kasuen bardin, barruen geratuko baziren, bedartziko eta alfalfi emon gotzakuen apurbete suplementetako proteinie, baina kanpoan da bizelez, pentsua apurbet eta kanpora gotakuz. Pentsua Bilambrosatik ekarten dugu, Arabar Herriosatik, Alfredo Alonsona da, berak serialisti da eta okela behiak bebadekoz, eta berak eitzen dozku naztie eta berak zuzenien ekartzen dozku intermediario barik.
Bien bitartean, Bizkaiganen egiten dituzten esneki ugariak furgoneta isotermoaren barruan sartzen ari da Xabier. Jarraian, eguneroko banaketari ekingo diota. Ganadua bazkatzera ateratzeko ordua da. Lehenik ardiak eta gero behiak denak irten dira larreez gozatzera. Bizkaiganek 100 hektarea larre baino gehiago ditu, horietatik 10 euren jabetzakoak, bazkatzeko eta siloak egiteko. 35 behiek eta 300 ardiek ukulua utxik utzi dute. Azkenien urte osoan zier beti ataten dugu kanpora, geuetan ataten dugu, goizien sartzen dugu eta eratzi itzen dugu. Eratzitxe gero pentsua purbet eta bedarra purbet emon eta kanpora ataten dugu barriro. Ardizek azbe bardin eitzen dugu. Geuetan kanpoan dauz, goizien sartu, eratzi eta kanpora. Datzaldien barriro ekarri eta kanpora. Azkenien kanpoan ibiltzien bentajak da, jateko gitxiago gaztetan zu, ze bedarra jaten dabe, udaberriko bedarrak protein asko ukitzen dugu eta esnerako ondo etorten da, eta aparte kortan zikinkeri gitxiago dugu zu, kaka gitxiago itzen dabe, eta azkenien garbi zauz eta lanak entzen duzu barrutik. Beizek hilebi edo pasetan dabez urte osoan korta barruen, neguen eta sostin apurtu itzen dabez zelaizek eta bir daude zelaizek bedeskantzoa purbet pastu etorteko, eta ardizek bildotza kanpoan eitzen dabe, eta ja bildotza inde barrure, eta hilebete eta ardi hilebigez, egoten dire barruen, da gero ja kanpora ataten hasten gara. Markelek Bizkaiganeren historia zitzegin digu. Kooperatiba hau Txiplas, Perkins eta Jonek sortu zuten. Txiplasek oraindik ere bertan egiten du lan. Bizkaigane oin 40 urte dolan sortu zen, 3 lagun ziren hemen herrigoitxikoak, bakoitzak beran beizek eta ukizeu zen, eta 3 kortaen bakoitzak beran ustiat egize, hain zeurien bat danon artien, eta holan balana banatzen zeurien, eta parte asteburuetan libre eta hartzeko aukeri aukitzen zeurien. Gero urtiek paseala, zikeran ez nire bakarrik saltzen zen, gero hasi ziren jogurre eitzen, gaztai freskoa, eta hori gaur egunera arteia bederatzi produktu ingeru edo eitzen dugu zela. Da hori, zikeran 3 persona ziren, gero joan da handitzen, 6 persona edo izen arte, eta gaur egunien ja 10 persona gabiz hemen lanien. Bizkaigane izan zen ziurtagiri ekologikoa lortu zuen lehen etxaldea. 2002an lortu zuen. Azkenien ekologikoan hasi ziren honek 2002 urtien edo, egize da pastuen ibiltzen ziren animalizek dana estentzioan, eta aldatu behar izen zana gitxi izen zan, alimentazioa eta hori dana ekologikotik etortie. Eta egize zan, asierto bat izen zan beran egunien, eta gero gaur egunien uste dugu joan bierdala lotute ez markara, baizik eta filosofiara. Azkenien bertan ekoiztu, animalizeri errespetu osoz, lurreri errespetu osoz, jagoten alimentazioa, baina bai hartu ingeruen zaintzen eta kilometro zeroan saltzen eta azkenien nekazaritza iraunkor bat bihurtzen. Bizkaiganek badu ezaugarri berezi bat. 10 bazkideek abeltzaintzaren alde egiten dute, baina baita euren bizi kalitatearen alde ere. Oporrak eta denbora librea edukitzeko moduan banatzen dute lana. Hori pizgarri handia da gazteentzat. Bizkaiganen beti zen da garrantzitsue pertsonan zaintza be bai, eta urtietan ibili gara asteburuetan eta libre hartzen, txandakatzen, gero hilabete lortu dugu oporrana urtien, da oin urte bi edo urte bete eta piku darogu turnoka lan eitzen. Batzuk etorten gara goizera, beste batzuk arratzaldera, aste barruen eta gero asteburuek turnetan. Uste dugu holako alternatibek tope bir dugu zela, gaur egunien sektorie atraktibo edo erakargarri zein gure badugun jende gaztientzat, holan kooperatibismoan eta txandakatzen eta uste dugu baldintza duinek lortu aldirela, eta bizi kalidadie irebazi, batzuk bizitza soziala gaitxik edo gaitxik eta amak direlako, edo gaztetxeetan edo dana dabizen lekuen dabizelako. Markeli beti gustatu izan zaio ganadua, eta horregatik 17 urterekin artzain eskolan eman zuen izena. Artzain, abeltzain eta esnekigile izateko bokazioa handia du.
Bueno, ni oin 10-11 urte egon nintzen Artzain eskolan, egize da ni uden eta igual gazti hauten txikerretan etorten nintzen igual laguntzen, sortu zeuenetariko nire osabe izan, da igual uden oporratan eta etorten nintzen, baina, bueno, eneuen ukinolan argi bez sektorien sartuko nintzela, da, bueno, joan nintzen Artzain eskolara probetiarrenia guztetan jaten, da, bueno, egize esan ordutik ona hemen nabil, eta azkenien eskertzekoa da, ez dakit, naturarekin dekozun harremana, animalisek az dekozun harremana, animalisek oso eskertuek dire, da, emoten dugu satisfazio bat ikusten duzu zenien animalisek ondo, eta zelan eskertzen da benzuke jagoti eta hori. Da, bueno, da, gero bebai gaztai eitzen dozu nien eta salmenta eta arazoa zenien, da, jentiek esaten zuen hauze produktu na, hau besti, ez da, beti betetan zu eta azkenien, zuk zure lana egin, da zure lanan jabe izetiek niri asko betetan dozte eta saiatzen gara badanok alik eta ondoen egoten, da alik eta posen egotia. Esnekiak egiteko ordua da. Txiplas, Jokin eta Endika kooperatibaren aretoetako batean lanean ari dira. Jogurta, gazta fresko eta ondua, bri gazta, esnegaina eta gazta urdina prestatzen dituzte behi esnearekin. Ardi esnearekin berriz, erruloak eta gazta onduak. Baina lehenengo orduko bierrak eta akabe duguz, behizek eta ardizek eratzi, apurbe jaten emon, kanpora bota, da bain, korti apurbete txukundu da garbitzu eta gaztande geire. Gaztandegi zen gaurre jogurre ingo zeurien, gaztai freskoa, edur maluta, eta uste dut gaztaiziku behitzen da bizena behizena. Eta, bueno, segun toketan da, ekoizpen bat edo beste bat eitzen dugu. Bizkaiganek bere produktuen kalitatea bermatzen du eta ingurune naturala, abereen ongizatea eta bazkideen bizi kalitatea hartzen ditu kontuan. Euskadiko lehen sektorea eredu horretarantz doa. Produktuak zuzenean saltzen dituzte eta bezeroetako batzuk ikastetxeak dira. Da gero salmenta danak, salmenta zuzenien saltzen duguz, azokatara joaten gara, Astelenatan Gerniken, Barikuetan Mugizen, eta gero hileko lehenengo domekatan Harrietan egoten gara. Eta, bueno, gero etxerik eitzen duguz banaketak, inguruko denda txikerrak, dana saltzen dugu Mongize aldien eta Gernike aldien, eta gero eskolak azbeitzen dugu lan, Gerniken bai Seber bai Aiende, Lekitxon ikastolie, Sopelako Anderdeuna, Mungiako Laukariz eskolat, eta bueno, ara jogurrek eroaten dugu boskilloko potietan eta gaztai freskoak batez be. Instalazio berriek bisitaldi, bilera eta ekitaldi aretoa dute, handik ukuluak ikus daitezke. Bestalde, esnekiak egiteko eremua hainbat aretotan banatuta dago, denak behar bezala egokituta eta lan eremuak elkarrekin nahasi gabe. Bizkaigane, abeltzaintza eta esne etxalde ekologikoa da eta kalitatezko produktuak egiten ditu. Gainera, abereen ongizatea zaintzen du eta langile dituen 10 bazkideen bizi kalitatea sustatzen du.